oso argi utzi nahi dut, niretzat bertsolaritza inoiz bizi izan dudan gauzarik ederrena izan dela. Eta gaur eguneko ikuspegitik begiratuta, edo hura ezagutu ez duenarenetik, behar bada ez da oso ulergarria izango, baina ni hasten naiz pentsatzen, orain dela 20 urte, ni hor joetasunen bilenean, 25 urte, esaten zenuenaren oso kontziente izan behartzen nuen, orain oso funtsezkoak eta oinarrizkoak iruditzen zaizkigun zenbait gauza eskatzeko ere. Eta nik ez nuen ezeren banderarik eraman nahi, ez nuen ezeren abanderatu izan nahi, baina egoerak behartzen induen horretara, barruak eskatzen zidan, eta horrek pixka bat erre egin induen, bakardade pixka bat ere bizi izan nuelako, eta gero egunero ez daukazulako ibiltzerik erronka jotzen eta erreakzioen bildurrez ibiltzerik eta ez dagoelako. Ez dakiz zenbateraino ginen kontziente, nik uste neurri batean baietz, baina lehen aipatu dizkizudan bi bidelagun bikain horiek eta nik eta gutxi asko konturatuta edo gabe urrats batzuk eman genituela. Eta behar bada orain zubilan gisa ikusi daiteke, ondoren beste belaunaldi bat eta beste estilo bat etorri delako, baina guretzat etzen zubilana, guretzatzen aurrera pauso bat ematea. Eta iruditzen zait gainera, eman diren aldaketak baino handiagoak espero izatekoak zirela. Politia izango zuan, ez nuen irabazi, baina hala eta guztiz, badakite lan ona egin nuela txapelketa haietan, neure arrastotxoa utzi nuela, eta hala eta guztiz txapelketetan egindakoari baino askoz ere balio handiago ematen diot plazaz plaza egindakoari, hori isilago pasatzen baldin bada ere. Nik uste dut bertsolaritzak bere bidea egiten diharduela, bertsolarien soziologia erabat aldatu da, entzuleena ere erabat aldatu da, beste garai batzuk bizi ditugu, baina bertsolaritzak bere lekuari eutsi egiten ditu. Bertsozale elkartea txapelketekiko desadostasun batetik sortutako erakundea da, eta gerora nork esan behar zuen hartu duen edaduraik hartu behar zuenik. Hasiera hartan nik min pixka bat hartu nuen Euskaltzaindiarekin eutsi izanagatik, baina gerora elkartea osatu izanak beste 1000 gauzatarako oinarriak jarri ditu eta bertsolaritzari ematen diola halako jantzi eta sustengu eta oinarri garrantzitsu bat. Ni hasieratik enintzen behar beste murgildu izan elkartearen funtzionamentuan eta ez nuen behar besteko konpromisorik hartu izan eta horren pena pixka bat badauka.